Neretzat ote haiz. Begiak ezetz, bihotzak baietz, zein izango den nagusi. Bihotzarentzat ederra izena bi begientzat itxusi. Begiak baino zurragoa den begirik ez dun bihotza. Bihotza su den, baina begiak gainean diten izotza. Lehenengo bere obrari begira, prosista, poeta, epiko eta mistiko, eta itzultzaile bikaina. Eta bigarren idazle bezala edo begiratuta esango nuke, euskara ongiena menderatu duen eta organista batek bezala, hizkuntzaren erregistroak abilkiena erabili dituen euskal autorea dela. Eta hirugarren bere mundu ikuskerari edo begira, tradizionalismoa eta klasizismoa, kasu honetan klasizismo rurala, euskal literaturan eta behar bada kultura guztian ere ongiena lotu dituen autorea dela. Eta ez dakit, baina hiru ongiena uste dut esan ditu dela. Nikolas Ormaetxea Pellejero Orexan jaio zen 1888an. Hirukia izaki, gurasoek Uitzira eraman zuten eta han igaro zituen haurtzaro eta gaztaroa. 16 urte egin zituen jesuiten lagundian, bidali zuten arte. Ordurako, nabarmentzen hasia zen kritiko eta idazle gisa. Euskaltzaindian egin zuen gero lan Bilbon, Azkue eta Olabiderekin. Garai horretakoa da, besteak beste, Santa Cruz apaiza. Polemikak izan ditu mundu guztiarekin, etxekoekin eta kanpokoekin. Horrek ez du esan nahi horize polemista denik. Horrek bakarrik esan nahi du horizek berea esaten diola, esan behar dion guztiari, amari, aitari eta beste edozeini. Horize esale libre izan da. Berea esan du beti eta egia da askotan gordin egire esan duela hori, berak aitortzen duen bezala, ez dela diplomatiko egia. Eztabaida izan zuen, baina ez da beste mailateko eztabaida. Eta zan, esate baterako, gerra aurrean sortu zenean, bide berriak eta atera zuenean, zalantzarik gabe horixek alde batetik goraipatun zuen lana, eta beste aldetik kritikatu egin zuen. Eta esan zuen, bera, zu xamur bera zera, isurtzen zera modernismoetara, baina kaso mazu, oraindik ere hor dago klasikoaren indarra, eta hori ez da zuaztu. Egia da, Lauxetako oso ondo ezagutzen zuen autore klasikoak, baina baita ere modernoak. Bere aukera egin zuen modernon alde. Horixerek ez. Horixere zan gerra horretik bere ideak, estetikari buruz, idatziak zeuzkan ia bakarra. Besterik ez dut nik ezagutzen. Ez dut ezagutzen. Beratzen baita ere, euskal literaturaren historia egiten duen lehena, bakarra zen. Publikatuak egia euskal generalean de guztietan. Beraz, horixek zeuzkan bere iritzi propioak, autonomoak, bereak. Baina baita ere jesuita zenean, daztegetzen zuen literaturako irakasleekin. Eta horregatik, bera ez zuen txunditzen, besterik gabe modernismoak. Esaten zuena zen, hau, onartugunik klasiko bisa, bide luze egiten duenean, eta gerora, historiak onartzen duenean. Orduan jarriko dio txapela haren gainean. Bitartekan berrikeriak, kontuz berrikeriekin. Askotan esaten dugu belaunaldi gazteak eten egin zuela aurreko belaunaldiarekin. Baina nik uste dut askoz gehiago dela gerrak eten egin zituen belaunaldiak Euskal Herrian. Orduan, euskararen inguruan eta euskal kulturaren inguruan zegoen proiektua ere etenda gertatu zen. Eta gerra aurreko asmoak, bai aitzolenak eta baita jesuiten eskola deitzen dugun honenak, jarraipenik ez dute izango. Orduan, gero etorri den euskal kulturako belaunaldiak ez du horixeri jarraitu ahal edo nahi izan. Nik uste dut, horixen bizitza erabat aldatzen da, transformatzen da desterruan. Desterruan zer egin ez daki. Zeran gehien bat dira politikoak, gerra indutenak. Dekusten ditu nola dizkijoazten euskaldunak eta landetara lanera. Beraz da gauza. Beraz sartzen dute konzentrazio zelai batean Gürzen, han egiten da ondo pasatzen du. Urruñonekin da kantari eta ondo pasatzen du.
Eta gero, nire ustez, baita ere egon Lizardiren senideekin eta Donibane Loitzunen, nire deizirako lehen urte horiek, 8 urte horiek ere, demora galtzen ari da horixe. Ez du sortzen, ez du girorik, ez du etxerik, ez du non. Inbitazio asko bai, torri, gure bazkaltzaren etxera igandean, baina hori izan bizimutu, ez zuen patxadarik. Horixek berak esaten du nonaiko landarea dela, nonai ondo itxasten dena, goan dut nola kontatzen duen Argentinen pasizituen egun batzutan, egun bero horietako batzuetan, nola egiten omen zuen lo, primeran, besteak ez da. Beraz, nonaiko landarea da. Eta beste aldetik horixek ez du egundaino, berezko humore edo argitasun edo hori galdu, beraz, horixek humorerik ez du egundaino galdu. Gero handik ia 50ean joaten daia Ameriketara. Azkeneko periploa hori du, 4 urtekoa motza, nire ustez bere bizitzako emaitzik oparoena eta gailurra nik uste dut jotzen duela, bereziki, bi obra nagusiekin, ez ditu, baditu 3 ere baditu. Obra bereziak, bat, impresionantea da egiten duen poemarioa, batez ere mistikoa, impresionantea da, nik ez dut ikusi gizon bat hain barruraino sartzen, baina barruraino sartzen ez zuzen ere, berak dauzkan bizipenak eta dramak hain dira ikaragarriak, amarik eza, apaizkorik eza, gero, desterru kulturala, desterruan bertan, orduan ustu egiten da hor. Hainbesteraino ez dauka gehi hori mateko. Poemoiek ikaragarri dira niretzako, bana-bana. Beste obra handi bada, Kiton Arrebarekin den saio bat nolabaiten nahi du, ez gainditu. Behar da, momentu baten ere bai, Dante bera, da replika bada, hirugarrena da, itzulpenean, hau niretzako bakarrik, ez dut ino izaten niretzako bakarrik, egin duen itzulpenik harrigarriena, niretzako da aitorkizuna. Amate baten itzalean. Gogoan daukat aur nintzaneko musulungo pagopea. Izerditurik arrisku baitzan itzalartan esertzea. Baina sargori zegoneako goxoa bai oatzea. Goxoagorik arki dut hemen amateren gerizpea. Da honet orzen danean, beste Euskal Herri bat arras desberdinarekin aurkitzen da. Gizarte hau hasia da sekulartzen, hasia da Europara begiratzen, beste hasi dira generazio berri bat dago, handia dago, gainera hor lanean, zalantzarik gabe generazio benaldi potente bat dago jakinen inguruan bertan, idazten duena, eskolatua gainera, eta horrek baditu beste pentsamolde batzuk, ezkerrare hasten da engaratzen, bai politikan, bai kulturalen, ez da uniformea, baina bai indartzen, eta horixe hor, da gainera sortzen da beste mugimendu bat euskara batoren inguruan. Eta hor, horixe deskolakatua aurkitzen da. Eta niretzako, horixe, nik horret esaten dut, horixe, fizikoki hil horretik, kulturalki hilda dago, 1949an, hiltzen batean, 2 urtero hilda dago.